Seguro nau, zuetako askon helburue, grasa kentzea edo pisue galtzea dela. Eta horretako seguramente gimnasioa jungo zate, kardio sartuko dezue edo dietan bat proba dezue pisue kentzeko. Eta seguramente baita ez dituzue nahi zenituen resulta horiek ikusi, zera ez dakizue oso ondo ea ze kardio mota egin behar dan, edo ze dieta dan onena, edo beste 1000 burua uste. Orduan, bideo honetan nahi izu azaldu pausoz pauso pisue galtzeko prozesu bat nola egin behar dan eta sí zer daukeun bete beharra guk pisue galtzeko. Vale. Introduziokin gehiago liau gabe, oazen bideokin hastea. Ulertu beharra daukeu guk pisue galtzeko prozesu baten igual dio ze dieta egiten deun, ze kardio mota sartzen deun, zenba denbora, ez balin bagare defizit kaloriko baten, imposiblea da pisue eta grasa kentzea. Vale? Osa, azkenen, ez balin bagare estado horretan, defizit kaloriko deitzen dana, gure gorputzek ez do pisue galduko eta ez do grasa galduko. Defizit kaloriko bat zer da? Azkenen, defizit kaloriko bat sortzen da gure gorputzei ez diogunen ematen behar don energi guztie, beak egiten ditun funtzio horiek iteko, bale? Izan daike digestioa egin, moitu, edo beste milaka funtzio gure gorputzek egiten ditunak. Eta, klaro, guk gure gorputzei alimentun bitartez ez badiogu ematen energi hori, lan horiek aurrera emateko, gure gorputzek energi hori nun baitetik hartu beharra duke. Orduan, egiten dona da, gure gorputzen daren tejidotatio, kasu honetan grasatio, energia hartzen do, eta modu horreta bere funtzio horiek aurrea ematen ditu. Bale, zazkenen, guk baita ulertu barraukeu, guk akumulau deun grasa hori, azken finen, energia dela. Bale, gure gorputzek bere funtzio horiek egiteko, erabilidaiken energie. Orduan gu, defizit kaloriko horretan balin bagare, gure gorputzek grasa horretatio hartu daike energi hori, lan horiek aurrea emateko. Bale, hau oso ondo ulertzea nahi dut, ze azkenen hau imprescindiblea da pisue galtzeko garaien. Zezu, edozein dieta egin daikezu, dieta keto, ayunoa egin daikezu, ez dakize dieta mota Instagramen ikusitakoa, baina azkenen defizit kaloriko hau ez balin betetzen, ezin da pisue galdu. Eta kirolakin berdin, zuk igual dio egunero 3 ordu ikema ezu korrika edo gimnasioa 5 aldiz juten balin batzea, zuk azkenen, gero, alimentun bitartez, gazta bezun energia hori superatzen balin badezu, jazta, kasu horretan ezinek egongo defizit kaloriko baten, orduan ez dezu grasa galduko. Vale? Hau oso klaro gehitzea nahet, ze hau imprescindiblea da pisue galtzeko prozesu baten. Defizit kaloriko hau 3 moduta egin daiteke. Lehenik eta behin, alimentazio aldetio halko deu ajustau. Hau da, gure gorputzen, alimentu kantitate gutxigo sartuta, energi gutxigo sartuko diogu gure gorputzei, eta energi falta hori nun baitetio berreskura beharko do. Eta lehen azaldu dizueten bezala, energi falta hori gure tejidotatio hartuko do, bale? Hemen objektiboa izango da, alik eta energi gehiena grasatio hartzea. Bale? Bigarren modue izan daike alimentazio aldetio ezerrez ikutzea, baino aktibidade gehiago sartzea, bale? Kalori gehiago gastatzea aktibidaden bitartez, eta modu honeta, igual, zure gorputzek energi falta hori tejido hoietatio hartuko do. Eta hirugarren modua izan daike bi kombinatzea egin daikeuna da alimentazio pixka bat jeistea eta aktibidadea pixka digotzea defizit kaloriko hori errespetatzeko. Bigarren puntue eta baita oso importantea iruditzen zaitena da gimnasioko lana priorizatzea kardion partez. Vale? Hau zeba egiten da, eta azkenen gure objektibo balin bada fisiko, alik eta estetikona lortzea eta fuertea lortzea, azkenen deno bilatzen dauna, muskulo pixka markatzea, tonifikatze esaten den hori lortzea, balin bada gure objektiboa, ez dauke inungo sentiduik kardioa bakarrik egitea pisue galtzeko objektiboekin. Azkenen muskulok mantentzeko modu bakarra gimnasioko lan hori da.
pesakin egiten dien ariketak, eta intensitate handikin, bale? Azkenen, pesakin egiten ditugunen ariketak, gure muskuloi bidaltzen die mensaje bat, esanez, hor mantentzeko, pesak sortzen duen estimulo hori konpensatzeko, bale? Azkenen zuk muskulo gehiago balin badukezu, baita zure fisikoa hobeto ikusiko da, markautago ikusiko da, eta azkenen hemen pasatzeana da, guk gimnasioko lana ez badeu sartzen, eta bakarrik kardioa sartzen badeu, pasako dana da, pixue galtzen deun bitarten, bai, grasa eta muskulala galduko deula, bale? Azkenen hemen gure objektiboa izan behar do, galtzen deun pixu horretatio gehiena grasa izatea eta ahalik eta muskulo gehiena mantentzea, esaten bezala fisiko tonifikatu hori lortzeko. Kardio azken finean erramienta bat izango da aktibitate hori igotzeko. Nik rekomendatzen dizuet kardio hau pautatzeako garaien pauso kantitate bat sartzea. Hau da, zuek egunen zehar pauso kantitate bat jartzea helburu bezala eta hori betetzea. Askotan esaten dana egunen 10.000 pauso egitea. Zuk alimentazio plan batekin eta 10.000 pauso egin da gehi gimnasioko lan horrekin pixue galtzen badezu, perfecto, segi hola. Ikusten badezu 10.000 pauso egin da eta beste guzti igual mantenituta ez dezula pixue galtzen, pauso horiek igo indezkezu, igual 12.000 arte. Zuk azken dakozu garri barra pauso kantitate bat, pixue galtzea egingo dizuna. Azkenen baita pauso kantitatea jartzea klabea da eta pauso hauek oinez egitea, azkenen guk kardio hori intensitate oso bajun egiten daunen, gure gimnasioko lanen, gure gimnasioko entrenamentu horretan ez do interferituko. Eta ordu gimnasioko entrenamentu horietan, progresau egingo deu, muskuloa pixkat irabaziko deu, eta gure objektiboa azkenen fisiko, estetiko bat eta fuertea lortzea danez, muskulo horiek behar da bezala mantenituko ditugu. Gimnasioko entrenamentu dagokionez, ez daugizue si egunero gimnasio jun barrik. 3 egun junda hasten, berez nahikoa da, zure muskuloi behar duen estimulo hori emateko, hor mantentzeko, pixo galtzen, juten zaten, bitarten. Baina, aseguro behar zeate, entrenamentu hauek, intensitate altukin izatea, entrenamentu on bat izatea, bere estrukturakin, bere sentidukin, objektibokin, eta hori dena. Zuk azkenen gimnasioa juten bazate paseatzea, ez bali madukezue entrenamentu estrukturatu bat, eta ez badezue behar bezala entrenatzen, intensitate altukin, ez jutea bezala izango da. Orduan, gimnasioko lan horri eman importantzie, sai hau ariketa ondo egiten, ikasi teknika, sai hau baita ariketatan geroz eta fuerteago egiten, muskulu hori mantentzeko. Orduan, bi kontzeptu hauek klaro balin badauzkegu, pixo galtzeko prozesu hori ondo jungo da. Bi pilar hauek presente eduki behar die, eta bi pilar hauek betetzen badituzue, grasa galtzeko prozesu on bat egingo duzue, si. Gero azkenen, erraminta batzuk badare, prozesu hau hobeto eamatea egingo dizuenak. Adibidez, alimentazio aldetio egin daikeguna da, densidade nutrizional altuga daukien alimentuk aukeratzea, hau da, kantitate gutxin, elikagai kantitate gutxin, nutriente gehiena ematen dizkiguten elikagaiek aukeratzea, azkenen alimentu hauek izango die, gehiena asetuko diguena, azkenen pixue galtzeko prozesu baten, argi euki behar deuna da, normalen baino gutxiago jango deula. Orduan, logikona izango da, jaten den hori behintzet nutritiboa izatea eta asetzea. Ez dauk inongo sentiduik, zuk elikagaiek aukeratzen juzunen eta dieta hori planifikatzen dezunen, jartzea alimentu batzuk ez duenak ez erre asetzen eta ez diguenak nutritzen. Adibidez, olako alimentuk die, ultraprozesatu, boieria eta olako mierda guztik. Horrez gain baita interesantea izan daike gure dietan proteina kantitate altu bat sartzea, azkenen proteina da makronutrienteik, gehiena asetzen duen makronutrientea, eta azkenen proteina klabe izango da muskulu hori mantentzeko, azkenen gimnasioko entrenamentukin batea, proteina
sartzea oso importantea da, muskulatura hori rekuperatzeko eta gure gorputzen mantentzeko, bale, fisiko fuerte hori lortzeko garaien. Azkenik, lasai hartu pisue galtzeko prozesu hori. Askotan pasatzen dena da, pisue azkar nahi deula jetxi, eta horretako dieta estrikto segitzen ditugula, kardio asko sartzen deula, azkenen protokolo hauek akutsitan izaten die efektibok, ze bai igual, 2 astetan 5 kilo jetxiko dituzu, o 3 kilo, baina epe luze baten ez da efizientea izango eta ezingo dezu segi ritmo hori, vale? Eta de hecho, zure gorputzentzat ez da osasuntxue baten janari oso gutxi sartzea, ze, karo, zure gorputze baldin badu ohituta, bastante kalori sartzen egunero alimentun bitartez eta baten horren besteko restrintzioa egiten badiozu, zure gorputze alerta modu baten sartuko da, eta ingo dena da metabolismoa dezelerau, moteldu, eta horrek baita energia aldetio problemak ekarri daizke, osasun aldetio baita, eta beste 1000 histori, vale? Ez diena bate, komenigarrik, gure osasuneako ordun hobea da, prozesue lasai hartzea, astero, nik rekomendatzen dizuet, 0,5 eta kilo bat arte horretan ibiltzea. Gero, obviamente, segun zuen pixu daukezun galtzeko, kilo gehiago edo gutxigo halko dituzu jetxi hasten zehar, bale? Azkenen, ez da berdine, 30 kilo jetxina ditun pertsona bat, edo 5 kilo jetxina ditunak, bale? Obviamente, 30 kilo dauzkena jeisteko, salto handigo halko ditu egin hasten zehar, eta 5 kilo dauzkena jeisteko, ez da horren komenigarri izango, kilo bateko jetxirak ita astero, bale? Azkenen, lehen esaten bezala, hemen klabea da, guk galtzen duen pixu horretatio, gehiena grasa izatea eta muskulu hori mantentzea, bale? Azkenen guk astero kiloa baino gehiago jeisten badeu, gertauko dana da, galtzen duen pixu hori, grasa, parte bat etio grasa izango da, eta beste etio baita muskuloa. Eta, klaro, hemen pasako dana da, guk gure objektiboa lortu deunen, hau da, gure pixu objektiboa lortu deunen, ez daigula gu nahi den fisiko estetiko hori egitu, ze ez dugu inungo muskulo mantenitu, korrika eta presaka egitea datio prozesu hau. Orduan, pixka dena resumitzarren, esaizuetena da, defizit kaloriko bat, si daula respetau garra, grasa kentzeko prozesu baten, bale? Beste guztik berdin dio, azuk azkenen defizit kalorikoa ez badezu errespetatzen, jasea alimentazioen bitartez, aktibidaden bitartez edo bin nasketan bitartez, imposiblea da pixue galtzea, bale? Imposiblea da, oza, nahi ez zuen dieta estiloa nahi ezue, dieta keto, dieta paleo, dieta vegana, me la pela. Oza, igual ze dieta egiten dezuen, edo ze kardio mota egiten dezuen, oza, favorez ez sinistu Instagramen ikusten badezue, este alimento sirve para quemar grasa, no sé qué, o esta dieta, esta gize, que no, tu. Hemen funtzionatzen duen bakarra da, defizit kaloriko bat egitea, eta igual dio azkenen ze alimentu sartzen dezun, zu galdezu defizit kaloriko bat a base pizzas. Obviamente ez da lo ideal, baina berez indaikezu, bale? Orduan, hemen klabe izango da, zure alimentazio plan hori estrukturatzeko garaien, sartzea elikagai batzuk, zuri gustatzen zaizkizunak, obviamente osasuntxuk dienak, baina azkenen sosteniblea dan dieta bat egitea epe luze baten, bale? Ez izate azkenen grasa kentzeko prozesu hori un infierno. Eta gero, beste alde bat dio baita, komentatu dizuet, gimnasioko lan hori imprescindiblea izango dela, fisiko fuerte eta estetiko hori lortzeko garaien. Ze askotan egiten den faioa da, esaizuten bezala, kardioa priorizatzea gimnasion partez. Eta azkenen kardioa priorizatzen badu bakarrik, fisiko flako bat lortuko dugu. Ez dugu lortuko gu nahi deun fisiko tonifikatu hori. Eta gero, alimentazio aldetio baita, erraimintak egon daizke, prozesu hau aliketa eramangarri egiteko, adibidez proteina bastante sartzea, fibra sartzea, densidade nutrizional handigoa daukien alimentu priorizatzea, eta holako gauza. Bueno, bideoa hemen uzten dut, esperoet asko gustatzea, erabilgarri izatea baita, zuek prozesu horretan balin bazarete, animo, aholku hauek erabili daizkezue
zuen prozesun eta edozein duda balin badukezue baita nire sare sozialetan lasai asko galdetu dezakezue, bale? Beti bezala, bideoa gustatu balin bazaizue, like bat eman, komentario bat baita jarri daikezue, eta jarraien igoko dituten bideok ez galtzeko, subscribitu kanalea, bale? Besterik gabe, eskerrik asko eta hurrengo bideo arte.